Neren pasioa futbola da, hasieran ordaindu egin behar izaten zuen futbolean jokatzeko, eta futboletik bizitzera iritsi zen. Hori bai, gaur egun irakaslea da. Gurekin da, Ane Bergara. Kaixo, Ane. Kaixo. Eskerrik asko. Ane, zer da zuretzat futbola? Zer da niretzako futbola? Nire pasioa. Betidanik kirola gustuko izan dut, eta futbola kirol bat da, eta nire pasioa eta nire ogibidea bihurtu izan dena. Horixe esan behar genizun, ogibide bihurtzea lortu zenuen bere garaian, ez da? Gauza handia hori zuretzat? Bai, egiarran nire ogibide izan da, baina nik futbolean beti errango dut jostatzen itzela gustatzen zitzaidalako. Ez ogibidea zelako, baizik eta nik gustoko nuelako jostatzen itzen futbolian. Hori, 14 urterekin edo, hasi zinen zu futbolean jokatzen? Jokatzen talde batean pixkot lehenagore bai, baina 14 urterekin ja herriko taldean hasi nintzen, eta asteburura nire partiduak nituen, eta bai, 14 urtetik aurrera duela gutxi arte. 14 urterekin Hendaian hasi zinen jokatzen, eta han besteak beste zurutuzarekin aurkitu zinen bidean, ze mutilekin batera jokatzen zenuen, ezta? Bai, hasieran nik beti asteburutan partida jostatu nahi nuen, eta nire herriko taldean ez nuen aukerarik, eta beraz, Hendaiara joan nintzen, Englantins taldera, eta bertan, zuk erran bezala mutilekin jostatzen nintzen, eta bertan, David Zurutuzarekin kointziditu nuen, eta egiarran gaur egun ilusioa egiten dit, bera azkenean lehenengo mailako jokalaria izatera ietu delako, eta nire bai. Jarraitu zenuen, hasieran noski soldatari gabe, ezta? Zuk ordaintzen zenuen beharrezko guztia. Bai, hasieran herrian bertan jostatzen nintzen, eta gero lehenengo mailara pausoa edo saltoa eman nuenean, Iruñara joan nintzen, eta bai, nik edo nire gurasoek kasu horretan, ordaindu behartzuten, bai residentzia, bai gauza guztiak, lehenengo mailan nengoen, baina garai hartako egoera etzen gaur egungoa. Eta noiz hasi zinen Ane futboletik bizitzen? Iruñan eman nituen 2 urte eta gero pasan nintzen Bartzelonako espainolean jostatzera. Eta hor ja nire gurasoek ez zuten ordaindu behar, ez nik ere ez, eta ja hasi nintzen soldata bat jasotzen. Hor hasi nintzen esan dezakegu futboletik bizitzen, baina egiarran ez da gaur egungo mutilek daukaten soldata. Zen egunean egun bizitzekoa eta larri. Hori 2005 inguruan izan zen. Orduan esan daiteke, garai hartan, aldea bazegoela, talde batetik bestera, eta baldintza desberdina zirela, ezta? Bai, ni justun espainol taldean nengoen, eta garai hartan espainol taldea zen lehen mailako talde hoberena, azkenean liga irabazi genuen baita kopa ere, eta garai hortan orain bezala taldetik taldera ezberdintasun handia zegoen. Guk soldata bat kobratzen genuen, baina ekipo askok ez zuten ezer ere ez kobratzen, eta gure baldintzak garai hartarako nahiko onak ziren, eta privilegiatu bat nintzen garai hartan. Beraz, bizitzeko adinako soldata txoa esango dugu hori jasotzen zenuela, eta horrekin batera ikasi ere egiten zenuen. Bai, nik beti argi izan dut, futbolean jostatu dut gustatu zaidalako, zortea izan dut nire txikitako ametsa futbolarekin dirua jasotzea betea alizatea, baina argi nun txikitatik futbola eta gero ez neukala ezer. Futbola eta gero, azkenean gaur egun agian zerbait gehiago dago, baina nire garaian ez zegoen ezer. Orduan nik uztartu ditut bai ikasketak eta futbola beti, eta gaur egun ere jarraitzen dut. Kirolari profesional batek zure kasuan edez B-plan bat behar du? Bai, noski, suertatu daiteke B-plan hori gabe aurrera ateratzea eta haunitz ateratzen dira, baina nire kasuan beharrezkoa zen. Azkenean nik duela 3 urte futbola utzi nuenean, beti erraten dut, esku bat aurrean neukan eta beste atzean. Ez neukan ezer gehiago. Orduan nire bizitza guztian zehar plan B hori jorratzen joan naiz. Aipatu duzu kopak eta ligak irabazitakoa zara, espainolen egon zinen, gero Errealera itzuli ere bai, gero berriz Bartzelonara joan. Hor, zure katxeak nolabait ere egiten du gora?
Bai, egia erran, nik ibilbidean zehar erran dezaket katxe txarra ez nuela. Baina, bueno, beti landutako zerbait da, joan etorriak egiten dituzu, azkenian futbolari profesionala zara, baina azkenian beti datorren urtean zer gertatuko den ez dakizu. Eta horrela nire bai, hasten nintzen nire plan B-a jorratzen, baina batzuetan atzera pausu bat egin izan behar dut. Azkenean 2 aldiz hasi naiz fisioterapia karrera ikasten, eta hor dago zintzilik. Ez dut, gaur egun ez dut beharrezkoa, nik nahi dudalako ikas dezaket, baina azkenean datorren urtean ze gertatuko den, garai hartan ez nekien. Atletiken amaitu zenuen, zure karrera? Zenbat urte egin zenituen atletiken? Atletiken bat egin nuen, bertze urte bat egoteko aukera neukan, baina argi neukan lehenago edo beranduago nire etorkizuna jorratzen hasi behar nuela, eta lehenago jorratzea edo lehenago hastea erabaki nuen, eta urte bat egin nuen bertan. Zenbat urtearekin utzi zenuen futbola? Hau da, 3. urtea, profesionalki hor atletiken utzi nuen, baina nik nire lehengusina neukan, eta daukat, eta berari esan nion, futbol profesionala uzten dudanean, zurekin jostatu nahi dut urte bat. Esan nuen, bera futbolzalea da, futbolean jostatzen da, eta erran nion, futbola uzten dudanean, profesionalki uzten dudanean, zurekin jostatu nahi dut. Orduan atletik utzi nuen, eta bera justu momentu horretan Irungo Marino taldean zegon, eta erran nuen, berdin zaize talde den, nik nahi dudana da zurekin jostatu. Eta ara joan nintzen, eta 2. partiduan Akiles tendoi hautsi nuen. Ibilbide guztian ez nuen lesio larririk eduki, eta hor 2. partiduan Akiles tendoi hautsi nuen, ebakuntza, 3 hilabetez eskaiolarekin, eta hor bukatu zen. Nik nahi nuen moduan agian etzen izan, zen nik urte guztia jostatu nahi nuen berarekin, baina bueno, hor daukat arantzatxoa, baina bueno. Ikusten ari gara zure lesioa, zure zauria, badirudi patuak arrelaxe erabakizuela, ezta? Bai, azkenian ez dugu aukeratzen zer gertatu behar zaigun, hurrengo eguna ez dakigun nolako izango den, eta neri hori gertatu zitzaidan, eta bueno, alde batetik azkenian errandudan bezala arantzatxoa da nire lehengusinarekin gehiago jokatu aldez izatea, baina horrela etorri da, horrela onartu behar dira gauzak, eta nik horrela egin dut beti, eta bueno, horrek bertze bide batzuk ireki dizkit. Eta beste bide horietako nagusia bintzat irakaskuntza da. Gaur egun irakaslea zara beran bertan, ez da zure herrian? Bai, azkenean lesionatuta nengonean, muletekin, beran Labia ikastolan atera zen ordezkapen bat egiteko aukera, eta nik nire burua bertan ikusten nuen, beraiek aukera eman zidaten, eta momentun hor segitzen dut, eta agitz konten egiarran. Aldaketa handia izan zen hori zure bizitzan, nola moldatu zinen? Bai, azkenean nire bizitza guzti aldaketak izan dira. Espanyol, Reala, Barcelona, Atletik, dena aldaketak dira. Eta azkenean beti bezala aukera guztiek badaukate bere alderdi ona edo positiboa eta bere alderdi negatiboa edo ezain ona. Orduan nik aukeratu ditudan gauzak izan dira beti, eta beti familiaren laguntzarekin eta bultzadarekin, eta orduan privilegiatu bat izan naiz aukera horiek izateagatik. Nola moldatu? Gustatzen zaidana eta nik lan egitea gustoko dut, eta agitz gustora eta arazori gabe egiarren. Irakasle ona zara? Zer diote ikasle? Hori ikasleek erran marko dut. Ni saiatzen naiz, bai irakasle lanak, bai bertze lanak behar bezala edo nahi ditudan bezala uste dut hori ongi dagoela, baina ikasleek erran marko dute irakasle ona naizen. Aneta, zein da une honetan futbolarekin duzun lotura? Une honetan, bi lotura momentu honetan. Alde batetik hasi naiz Gipuzkoako Federazioan nago lehendakari orde bezala. Futbolaren bertze alderdi batzuk bizitzen. Azkenian beti bizitza guztian jakin min handia izan dut, eta jarraitzen dut jakin mina izaten, eta oraintxe momentu honetan nago futbola Gipuzkoako Federazioaren lehendakari orde bezala, eta duela gutxi hasi naiz hemen etxe hontan Euskadi Irratian Europa Ligeko partiduak irratitik retransmititzen,
eta gustora, erran bezala alderdi ezberdinak bizitzen. Faltan botatzen duzu zure kirolari profesionalaren bizitza? Ez, azkenian pasatu da. Garai hori pasada, etapa hori pasada, haunitzek erraten diate, urte batzuk beranduago jaio izan bazina, eta nik pentsatzeut, ez, azkenean niri tokatu zait hori bizitzea, bertako alderdi positiboak eta bertakoa disfrutatu nuen, eta orain tokatzen zait hau disfrutatzea, eta hori egiten saiatzen naiz, azkenean garaian garaikoa, eta momentu honetan irakaslea naiz, futbolaz disfrutatzen dut, kirolaz ere ikaragarri disfrutatzen dut, eta konten nago. Nola ikusten duzu gaur egungo emakumeen futbol mundua? Pixkatxo bat aldatu da, zuk utzi zenuenetik? Pixkatxo bat ez, haunitz aldatu da. Azkenean, nik ere bai, nire ibilbidean zehar aldaketa haunitz bizitu izan ditut. Azkenean hasi nintzen gaueko 9etan entrenatzen, eta bukatu nun goizetan entrenatzen. Goizetan entrenatzen, bai gosaltzen klubean bertan, bai bazkaltzen klubean bertan, Bartzelonan horrelakoak egiten genituen, eta gaur egun hori klub askot normaltzat ematen dute. Hori estremo bat da, gero badira beste batzuk egoera ezberdina dutenak, baina orokorrean kondizioak eta egoera haunitz aldatu da. Hane, zuri zer erakutsi dizu? Futbolari edo kirolari profesionala izateak? Azkenean nire bizitza izan da. Nik lehenengo mailan jokatu dutenetik gauza haunitz utzi ditut alde batera, baina nik aukeratuak izan die. Azkenean ni naiz, orain naizena parte handi batean futbola edo kirolari esker.